Azelekua, Edarra. Polita, ezta? Bai, enuen ezagutzen. Egin daitezke bilerak hemen, Urrengo hemen ere bai, ezta? Bai. Bueno, aurrean helduok heldu. Ona esaldia, Gustatzen zaizu? Bai, niri asko gustatzen zait. Iruditzen zaidalako azken batean, edozein guraso euskaldunek, jakinek hizkuntzari buruz ari garela, ulertzen duela lehenengoan. Ze ohitura daukagun, ez? Osea, umeekin euskaraz egitea erresa egiten zaigu. Baina gero, askotan helduekin erderara jotzen dugu. Ohiturak dira eta egia da badagoela, esango nukeia arau sozial bat, agintzen duena aurrei euskaraz egin behar zaiela, ez? Baina ematen du, egin beharrekoak hor amaitzen direla. Eta egitasmo honekin ikusten hori lortu beharko genukela, ez ikustaraztea aurrekin egitea ezinbestekoa dela, baina aurrekin egitea bezain garrantzitsua dela, aurren inguruan, aurrean gabiltzan bestelako helduok ere euskaraz egitea. Euskaraz egitea, bai, zer ikusi... Ura ikasi, eta aurrak ohartzen dira, Kontxo, hauek nirekin euskaraz dira, eta euren artean... baina bereien artean erderaz. Zergatik, zer ikustet hori denoi gertatu zegoela. Ni behintzat gaztetan, ia mundu guztiarekin erderaz egiten nuen. Eta hitzakiak behar izan ditugu, aldaketa horiek egiteko, eta jendearekin momentu batean esateko, hemendik aurrera, euskaraz egingo dugu. Hori da. Nire kasuan ere, nire bikotearekin hasi nintzenean gazteleraz hitz egiten genuen. Bai, baina halako batean autua egin genuen euskaraz hitz egiten hasteko eta gaur arte. Beraz, aldaketa egin genuen. Eta egin daiteke. Egin daiteke. Ba ez dakit, baina iruditzen zait egitasmo honetan daukagun erronkarik nagusienetako bat dela, gurasoei ikustaraztea, hizkuntza bat ikastea eta euskera ikastea batez ere, ez dela bakarrik gramatika bat ikastea, hori baina askoz ere gehiago dela, ez? Hizkuntza bezala erabiltzea azken finean, ez? Sozializatzeko, harremanak izateko eta komunitate baten parte izateko, ez? Hori da, eta nik uste gainera aurrak bere alaxe ohartzen direla, ea gurasoek garrantzia ematen dioten, erabiltzen duten. Eta horregatik eredu izan behar dugu, ez? Berehala konturatzen dira non bai, non ez, saltzaile honekin bai, saltzaile honekin ez. Batzutan bai, batzutan ez, hori ere izaten da, edo zertarako bai, zertarako ez. Hemen ere, uste dut adirazi behar dugula, prozesu hau inoiz ez dela bukatzen. Hasten dela aurrak jaio orduko, eta prozesu hori elikatu behar dela, baina elikatu behar dela bizitza guztian. Eta etxetik hasita ez, ze liburu irakurtzen ditugun, ikusten ditugun, zer kontsumitzen dugun, ze telebista, ze aplikazio, ze antzerki, ze jolas, ze hizkuntzatan jolasten garen, ez? Hori gainera guri ere gertatu zaigu, inglesa eta frantsesa ikasten hasi, eta ez baduzu lantzen eta ez baduzu elikatzen, atzera egiten duzu berehala. Diegunetan, aztutan. Hizkuntza ikasi behar dut, hizkuntza bizi egin behar dut. Ez dut hor dagoela gakorik nagusienetako bat. Kike, harrigarria iruditzen zait. Nola aurrek txiki-txikitatik badakite erdaldun gehienek ez dakitela euskaraz, eta euskaldun gehienek badakitela erdaraz. Bai, hortaz jabetzen dira, baina berehala. Nik uste eta realitate hori barneratzen dutela berehala, ez? Hizkuntza gutxitua garen ikuspegi hori, erdalduntasun universal hori, eta gainera ohartzen dira horren arabera jokatzen dugula. Eta hori da aldatu beharreko kontuetako bat, ez? Bereiek ez barneratzea hizkuntza gutxitu baten sindrome horiek, ez? Ez ezagun bati, beti erderaz egitea, edo lehen hitza erderaz egitea, ez? Ikusiko bagintuztetenok lehen hitza beti euskaraz egiten, edo batek zailtasunak dituenean ez garela automatikoki erderara pasatzen, hori ikusiko balute, beraiek ere utziko liokete gehiago. Bai. Bera zen basazitzaidan behin alabarekin 7 urte zituen eta uste dut Huescan zela, eta denda batean sartu eta euskeraz hasi zitzaion bertako saltzaileari. Eta nik esan nun, hemen erdara zein behar duzu, ez dizu ulertuko. Eta gero handik egun batzutara pentsatu nuen eta esan nuen, hori hona zen, nire alabak ez zituen mugak. Ikusten ez daude mugak, ez? Egoera horiek zenbat eta naturalago ikusi, orduan eta errazago egingo dut, ez? Hor jokatzen dugu etorkizunaren zati handi bat, ez? Zer lortzen dugun bereiek natural ikustea eta sentitzea, edo zer ikusten duten gauza arraro. Arraro, bai. Eta uste dut hor gukalik eta baldintzarik erosoenak sortu behar ditugula bereiek euskaraz egin dezaten.
Eta gero jarrera proaktiboa ere bai, ez? Egoerak igual sortu beharko genituzke etxean, ez? Ikus dezaten, euskararekin edozer kontatu dezakegula eta edozer hitz egin dezakegula, ez? Hori da, eta aurrean helduok heldu hori da, Hori da. Baldintzak sortu, gehiago egin dezakegu. Gehiago egiteko. Horrelako kontuetan, hala ere, batzutan ere, guraso askok sentitzen dute, pixu gehiegi ez ote dugun jartzen beraien gainean, ez? Irudi gu garela bakarrik hortan lan egin dezakegunak, eta inolaz ere gu zutabe, lehenengo zutabea garela esango nuke, ez, etxetik hasten da. Baina motxila horrek zama gehiegi ez ote duen batzutan guretzatez. Eta ni uste komeni dela hori mugatzea, baina gurasoi ere esan bertzaiela, ia familia guztietan hizkuntza politika familiar bat, ez, planteatu dezaketela. Hortaz hausnartzea, esatea ze hizkuntza edo hizkuntzak erabiliko ditugu gure etxean, nola, euskeraz ez baldin badakite ere zer nolako lekua egin diezaioketen euskerari. Uste dut horretaz hausnartzea, eta egitasmonek ere lagundu beharko lukene, familiek hausnartu dezaten horretaz, ez? Hori da. Familiaz aparte ere eskola daukagu. Oso esparru garrantzitsua, eta ordu batzuk ematen dituzte, ez asko behar bada, baina ezin dugu ahaztu hori eskoletan eskaintzen zaiela, igual kalean ez duten giro euskaldun bat, ez? Edo hori bermatuta dago bintzat, ez? Gainera harremana helduekin ere badute, irakasleekin edo sukaldariarekin, txoferrarekin, garbitzaileekin, eskoletan lan handia egin da horretatik eta aitortu beharrekoa. Beste eremu bat badago horre... Orduak nun pasatzen dituzte, eskolatik kanpo bat. Arratsalde osoa. Jokaleko oso garrantzitsu bat. Aiziarekin lotuta edo eskolaz kanpoko ekintzetan euskera sustatu behar dugu eta hori, parkeetan edo patiotan hori bilatzen du ere egitasmo honek, ez? Hori da, aurren heldu. Horregatik bideratzen dugu hori espazio horietara. Izan ditekelako giltzarri etorkizuneko aurreta gazten euskaren erabilera. Hori da. Egitasmo honekin, aurrean heldu egitasmo honekin bilatzen duguna. Euskaldunon artean euskaraz aritzea, eta batez ere umeen aurrean gaudenean, helduon artean ere euskaraz aritzea. Ezta? Bai, hori da. Bada datu bat ikusi dudana, atentzio eman dit. Zer datu? Helduak aurrekin daudenean, euskara asko erabiltzen dela edo hori dela, gehien erabiltzen den momentua edo... Nik uste oso datu positiboa dela, eta hori gainera atera da behin eta berriz, kale neurketak egin direnean, beti ateratzen da. Eta uste dut datu positiboa dela, ze horrek ere adierazten du, guraso euskaldun gehienek euskaraz egiten dutela horrekin, baina badirela euskeraz hain ongi moldatzen ez diren gurasoak erabaki dutenak beren aurrekin behintzat euskeraz egitea. Hori ez da gutxi, Eta hori asko da. Eta horrek adierazten du motivazio bat, gainera aktibazio konkretu oso indartsu bat. Eta horretik uste dut horrere egitasmo honetan oso aintzat hartu behar dugula, guraso euskaldun esaten dugunean, tipologia askotako gurasoa duela, ez? Badia, euskaraz ondo akitenak eta euskaraz egiteko itura dutenak. Eta horiek nik uste bultzatu behar ditugula eta aldundu behar ditugula eta horiek izan behar dutela bide urratzaileak. Baina gero badira batzuk euskaraz ondo moldatzen ez direnak, ikasten ari direnak, aurrekin egitera usartu eta animatu direnak, eta horiek esan behar dugu, eutzi horri eta urratz bat gehiago ematen dugu. Eta hor ere mailaketa hori lortu beharko genuke. Baina, ne ustez, datori da segurazki Euskal Herrian daukagun datorik positiboenetako bat. Kike, badugu lan pixkat, Bai, uste dut ez garela bolara batian batera aspertuko. Jendea animatzen den ere, ohiturak aldatzen dituen. Bai, ea lortzen dugun alik eta jende gehien eta alik eta herri gehien animatzea. Hori da. Nik uste lortuko dugula, Aurrean, heldu. Hori da.